Bai. Jarriko dugu zuaitzan, ridakin, gora. Gaudekate hankak horiak. Bertako listorrak, dazka, horrela horiak dena hemen antzaino. Haue bakarri dakate pixka bat horiak. Eta hankak horiak beti. Bertako listorrak dakate hankak beltzak. Eta hemen dena marradura, hauek ez. Egun ezaguarria da beti hankak horiak. Eta bere ezaki arratzalean izin behar du behiruna eta zernanekin. Nik uste marilloka ere zera, nahi du da. Zernan igual